Gure egitasmoa da, uztaila arratsaldetan euskaraz jolastu eta gozatzeko aukera ematen digun mailagutza zerbitzua. Monterrongo parkian egongo gara, astelehenetik ostiralera bitartean, uztailaren 1-tik 29-ra, euria egiten ez duen egun guztietan egongo gara, arratsaldeko 5-etatik arratsaldeko 8-ra bitartean. Euskarazko ipuinak, egurrezko jolasak, berrerabilitako materiala sortutako jolas ezberdinak, aldizkariak, mai jolasak, jolas librerako beste hainbat baliabide. Astean berritan, hezitzaile bat gidatuta, jolas eta tailer ezberdinak egongo dira. Ez dadin euskara lehortu, zure eskura, freskura!